Bai, bueno, lasterketa nagusia hasiko da Lamera. Lameratik, Portu Zaharretik, Dur Fabrikeraino, buelti emon, eta liburutegi aurrien ja izango da lehenengo kilometroa, da hori izango da testimonialaren amaiera. Hortik ja helmugera joango dire, testimonialaren parte hartzen da bina testimonialena. Hortik izango diez Kanzara, Kanzan Kofradiraino, buelta emon, hori izango da gitzi bera bigarren kilometroe, eta bueltako diez kasino aurreko rotondaraino. Rotondatik, askatasun bideatik, azkeneraino, eta han soka aurrien izango da hurrengo kilometro. Sokoatik Erreine Zubi, Lamera Txiki, eta Zubiaurta Arkepa San Martineko zubira. Han izango da hurrengo kilometroa, San Martine zeharkatu, eta Bizkaiko Jaurreritik Intxaustik kalera. Intxaustik kalera amaitzu arte, Intxaustik kalie, hemen Lezamize farmazizen aurrien izango da hurrengo kilometroa, Bastarreraino. Bastarre, goiko mandatik, Horrokotxea kaletik, onaino, Kulturretzeraino, eta hemetik gorantz, San Juan Portaletik, Nautikera, Nautiketik Talara, eta Tonpoi bidetik berantz, ambulatu izango da hurrengo kilometroa, eta Arresi kaletik, berriro Galerna Pareraino, eta hortik ja Institutu Zaharrerantz. Jarraitzuko dugu aurrerantz, eta Euskola Publikoen aurretik berantzingo dugu Bizkaiko Jaurreriantz. Bizkaiko Jaurreria berriro zeharkatu, eta Galerna aurretik Intxaustik kalera. Intxaustik kaletik ingo dugu Lazaraino, Lazati berantz, eta Zubiganetik Lamerantz. Izango da 8 kilometroko